Bale, orain erakutsiko dizue zelan sartu impresora gure ordenagailuan. Hemen behiko barran jarriko dugu impresoras, ikusiko duzu hemen goian agertzen dela impresoras y eskáneres. Sartzen gara hemen, eta botoi honetan sartu aldugu nahi dugun impresora. Lehenengo eta konprobatu hemen ez dagoela. Batzuetan naiz eta hemen egon ez dabil ondo, eta konprobatu behar duzue ea ondo dabilen ez, bai? Konprobatzeko ea ondo dabilen ez, egin behar duguna da, adibidez hemen sartzen gara, administrar, eta hemen imprimir una página de prueba, bai? Nire kasuan ez dabil, eta ez nago berritzegunean, baina zuen kasuan, ikusten baduzu ateratzen dela orrialde hori, esan nahi du funtzionatzen ari dela. Bale? Bestela, egin alduzuena da dispositibo hau kendu, bai? Eta berriro sartu hemendik. Bai? Momentu honetan ez dago impresorari, baina zuei agertuko zaizue sarean daudenak. Venga, gero arte.